Egia da, eta berrien egindako elkarrizketa horretan eta nik uste dut badagola, bazegoela ezkortasun hori ere, bazegoela nik uste dut Euskal Herritar gehienok bizi izan duguna, ez? Eta etak bere adierazpena egiten duenean eta jarduera armatua behin betiko amaitu duela esaten duenean eta nire ustez guztiok, Euskal Herrian ni ziur naiz guztiok, espero genuela zenbait kontu errazago eta azkarrago gertatzea. Agian ez, nola baite, gatazkaren muin politikoa nola baite konpontzeko edo gainditzeko, baina bai beste maila batzuetan. Maila teknikoago batean zeuden kontuak, ni ziur naiz guztiok espero genuela, eta guztiok gari naiz Ezker Abertzalekoak, baina EAJ-koak eta PS-koak eta beste alderdi batzuetakoak eta espero zutela gauzak errezago eta azkarrago gertatzea. Eta ez da alakorik gertatu. Eta nik uste dut horretan eta Ezker Abertzaleak eta nolabait inpas bat ere sufritu duela prozesuaren baitan Madriletik ezarritako blokeoarengatik. Blokeoa ikaragarri izan da, lortu genuen involuziorik ez egotea, PP gobernura sartu zenean, baina denbora pasada involuziorako bidea ere hartu du. Eta nik uste dut hori xok handia izan dela Euskal Gizartearentzat eta nik uste dut etxipen hori zabaltzea lortu zutela. Horren aurrean erabakiak hartu behar ziren. Eta Ezker Abertzaleak erabakiak hartu ditu. Eta hartu dituen erabakiak izan da, Espainiak nahi ez badu ere, hemen prozesu demokratikoa egingo dugu. Eta nortzuekin egingo dugu? Euskal Herritarrekin. Eta gure dinamikak eta gure ekimenak hartzaile bakarra izango dute. Euskal Herria. Euskal Herritarrak izango dira gure hartzaile bakarrak. Orduan, prozesua Euskal Herritik Euskal Herrira egin behar dugu. Eta hortarako adostasunak lortu behar ditugu hemengoen artean. Hemengoen artean pixkanaka erabakiak hartzen joateko. Eta guk horretan planteatzen duguna da, batetik, bide horretatik, gatazkaren ondorioak konpondu behar ditugula, eta hor batez ere guretzako lehentasuna da preso politikoen egoera, batez ere muturrean, larritasunaren muturrean dauden preso politikoen egoera, hori lehenbailehen konpontzea, baina pentsatzen dugu gatazkaren muin politikoa ere horrela konpondu beharko dugula. Hau da, estatuarekin, Espainiar estatuarekin ez da akordiorik egongo. Ez da akordio politikorik egongo. Ez da negoziaziorik egongo. Etak ez du espero negoziaziorik egotea. Hori kontuan hartuta, gurea jarri behar dugu bide hori hemendik egiteko. Euskal Herritik egiteko.